Uztailaren 19 egun beltza pozoitxua, ezagutzen zan bazatorrela ekaitzak inerasua. Beria laxena barmendu zan, tximista gaiztoan suba, odol gorrituz goin beraz izan, uholdero bidasua. Amaika amaren seme galdu da, aizeme gizagaixua. Gaur aurkezten ari garen liburu honek Azpeitia 1945, 1975, giza eskubideak eta errepresioa diktadura hil artean liburua da gaur aurkezten ari garena. Bueno, eta Azpeitiko udalak eta Arantzadi zientzia elkarteak 6 bat urte daramatzate elkarlanean Azpeitiko memoria historikoa eta memoria hurbila ikertzen. Urte horiek emankorrak izan dira, izan ere gaur hemen aurkezten ari garen liburua 4. lan mardula dugu. Lehenengo liburuak 36ko gerra eta haren osteko urteak bildu zituen, hau da 1945 garren urtera artekoak. Bigarren liburua Euskal Miliziak Loiolan elkartu eta ondorengo Eusko Gudarostea izan zenaren ingurukoa izan zen, eta 3. liburua iaz hementxe bertan aurkeztu genuen, 1960-2017 arteko giza eskubide urraketak biltzen zituena. Eta lehen esan dudan bezala, gaur aurkeztuko duguna, frankismo garaiko giza eskubide urraketen ingurukoa izango da. Eta ez gara ari nola nahiko egunean liburua aurkezten, izan ere gaur azaroaren 20 dugu, Francisco Franco diktadorea hil zen eguna. Duela 44 urte, hain justu hil zen diktadorea. Eta bueno, ni bezalako belaunaldi gazteentzat, Francisco Franco diktadorea eta garaiura pixka bat aspaldiko kontuak dira, baina gaur hemen bildu zareten zuetariko askorentzako haurtzaroa eta gaztaroa baldintzatu zuen erabat garai horrek. Eta beraz, guretzako historia izan daitekeen hori, baina zuentzako hain gertukoa izan daitekeena azaleratzeko aurkeztuko dugu gaurko liburu hau. Eta liburu honetan, gertakari orokorrak jaso ditugu batetik, giza eskubide urraketa orokorrak, eta beste batetik, baita giza eskubide urraketa zehatzagoak ere, pertsonalagoak ere izan baitziren garai horretan. Eta lan handia egin du liburu hau zuen eskuartean izan dadien Javi Buces Arantzadi zientzia elkarteko historialariak. Egia, justizia eta erreparazioa. 3 gauza horiek lortzeko helburuarekin ari da Azpeitiko udala lanean azken urteotan, eta lehen esan bezala, 4. liburua dugu bide horretan gaur hemen aurkezten ari garena. Egia bilatzeko ezinbestekoak dira ikerketak. Eta ikerketak egiterakoan Azpeitiko udalak zorroztasunean jarri du arreta. Horregatik, Arantzadi zientzia elkartearengan jarri du konfiantza beste behin ere, eta Arantzadik irizpide zientifiko eta neutraletan oinarrituta egin du ikerketa lan hau. Frankismo garaiaz hitz egitea, giza eskubide unibertsalen urraketaz hitz egitea da. Baina ez giza eskubide unibertsal orokorrak kaltetu zirelako bakarrik, baita pertsona batzuek giza eskubide urraketa pertsonal larriak ere jasan zituzten garai honetan. Eta horiek guztiak bildu ditugu gaurkoan. Eta ekitaldi honen eta liburu aurkezpen honen helburu nagusia bakarra da. Azpeitiarrak, askok jasan zenituztelako garai hartako jazarpena eta errepresioa bazuei, zuen mina aitortu nahi zaizue. Ezinbestekoa baita etorkizuna eraikitzeko eta bizikidetza duin bat izan dezagun denok min hori aitortzea. Oso beharrezkoa delako, gaur bildu gara guztiok hemen. Eta horixe helburua da elkarri begietara begiratu eta zubiak eraikitzea, etorkizuna denon artean eraikitzea. Eta bueno, Azpeitiko udalak urteak daramatza historiari izenak eta abizenak jartzen, historiak izenak eta abizenak izan zituelako. Eta Arantzadiko kideen laguntzarekin esan nahi nuen. Eta bueno, beraz, izen horiek eta gertakari horiek mahai gainean ditugula, orain justizia eta erreparazioa lortzea izango litzateke hurrengo pausoa, eta Azpeitiko udalak eta Arantzadik elkarlanean jarraituko dute bide horretan. Eta Nagore Alkorta Azpeitiko alkateak ere konpromiso hori agertu izan du behin baino gehiagotan, eta gaur hemen dugu gurekin berak hartuko du hitza. Bueno, eskerrik asko zure hitzatikintza, arratsalde honez, ongi etorri eta eskerrik asko gaur honea etorri zaten danoi.
Intzak esan du bezala ez, egun seinalauen bilduga gaur hemen, azarun 20-en. Beste batzun artin, Francisco Franco hiltzan egun berdininez, bere diktadura pin, Azpeitin edo Azpeitiarrak jasandako giza eskubideen urraketa horiek jasotzen dituen liburu aurkezteagatu zelako. Diktadorie 1975ko azarun 20-en hiltzan, eta orduan etorri hementzan demokrazia gureana. Baina, oin dela 40 urte atza behitze balin badeu, ikustu hau indiken ez da, diktadura horren eragineko ondorioak bizi-bizi dazkaula. Psikologian ez datea, memoria edo oroitzapena, dala ez, informazio kodifikatzie, gure garunien jasotzie, eta iraganeko informazio hori errekuperatzeko prozesu dela ez da, eta honixe heldu berri jau ez. Azpeitiko udaletxik eta arantzak dauken elkarlan honen muine hoxe izangoa. Hau da, iraganeko informazio hori hartu, jaso eta edatzie. Eta Azpeitiko lana, Azpeitiko udaletxi hortantzen dabile 2013 urtetiken. Eta uste duela lan horrekin aurrea segi behar duela eta hortako konpromisoa dakeu. Guk ulertze deu, instituzio lana dela, egile, justizie eta erreparazio hori aldarikatzie. Eta helburu horri utzita lan imerra dakeula. Giza eskubide guztiek berdin tratatu berritugu eta danak ikertu berritugu. Danak trataera berdina izan behar dade. Justizien ariketa zintzoa titinei balima dugu bintzet. Indarkeri ikasun hori ere batzutan joeriukitze dugu ez, alde bateak gehiago behitzeko, besti baino, eta hor joku politiko hori ere jokun sartzea. Guk, nazioarteko irizpideen arabera, aztertu nahi izan ditugu, giza eskubideen urraketa guztiek, banan-banan. Eta ezin dugu ahaztu ez, memoriez o giza eskubideen urraketa zitzeiten eganin, bin bateatik aigala hitziten ez. Eta askotan, norberak oso barrun edo eta gorreta duken bin bateatik aiga. Eta frankismun gurin, min asko utzizun. Hemen zauden askok ez, oindala 40 urteatza behituzko, seguru oroitzapen asko dakartzuela eta zebai kasutan baita ere ez, barruek moituta gerako zaizkitu dela. Gaur aurkeztu den liburu hontan, 1945 eta 1975 urte bitartin, izandako giza eskubideen urraketak kontau eta jasotzei dugu. Zaila izen da hori denan izena abizendak zerrendatzie. Garai hartan izandako represioe orokorra izan zalako. Baina garai zailaietan ere ikusi zan herritar askok ez, bere printzipioei heldu intziotela. Uko ingabe, bizi eta sentiu intzebela, debeku guztien gainetik. Eta horrek zenbait ondorio jarri zitula. Aipatzen den bezala, errepresio orokorren jasandako urraketak azalduko ditugu, eta Azpeitin pixke zentrau ez da, hor dazkeu momentu hartako biziperan hartin ez da, euskerin alde, inkluso euskeraz irakasteko, ikastolako sortzailik egin lana, euskera eta euskera kultura mantentzeko ez, Loiolako herri ratilei eutzizan adibidez, eta zenbait elkartzetan atxilotuk izan zin pertsonak. Eta nola ez, ezin ahaztu, edo ahaztu nahien ez, Azpeitiko Guardia Zibilen kuartel zahar hartako bizipenak. Eta ezin ditugu ahaztu gaur, frankismoa garaien, 10 azpeitiar izan zila erioz zigorra kondenauta. 10 horietatik 9, 1945 urtetik aurrera preso ontzien, eta zaintzapeko askatasun zerbitzun kontrolpien. Eta 10 badakeu, Angelo eta Egi. Burgosko pareta baten hiltzebena, diktaduran azken hilabetetan. Liburun izen abizenak asaltzie, gertaerak, inzidentziek, relato asko dazkeu. Baina horietan atzin dazkeu pertsonak, familiek, oroitzapenak, sentimentuak. Eta orokorrin, sufrimentu dakeu. Horratik guri dagokiguna da gatazkau aztertu, urraketa horiek banan-banan jaso, eta oroitzapen eta aitortza bat eitie. Horratik enez, gaurkun ere gure ekitaldi xume honen bidez nahi dena da giza eskubideen urraketa horiek jaso dituzuenak sentitzie gure aitortza edo rekonozimendu bat badaukezutela. Lehen nintzak esan duen bezala ez, 1960-2017 urte bitartine liburu bat aurkeztu zen, eta momentu hortan demokrazi garaiko alkatiek testu bat elkarrekin adostu zuten,
Eta, momentu aprobetxan nahiko nukez, nik ere, alkate bezala bat eitetelaz, momentu hartan eintzin adierazpenakin, eta ideia batez, mai gainin jarri nahiko nuke. Etorkizunera ikitzeko ikuspegi begida kritikoat izan behar dakeula. Oraindik ez deula egi oso izan, gisa eskubideen urraketa asko ez dira azalerazi, zaila izen dalako. Baina, guk usteet konpromiso bat hartzen deula ez da, bide honetan lanin jarraitzeko. Eta memorien gaiekin nahi ganez, mai gainin jarrikan nahiko nuke, azpitiko udalitxik dan honetan ez, gai honetan egin duen lanan balinue. Eta usteet liburu honek ere, urras bat eman dula. Azaldu nahi baita ere menez, guk talde bezala, eta nik personalaki ez, udala oinordetu genunien, memorien inguru egindako lan bikain eta zabal bat jaso genula. Urte guzti honetan izan dako ibilbidik lan asko suposau du, baina bai adierazi dula konpromiso zendo badaola ez, memori historikun alde eta giza eskubideen urraketan ikerketan alde lan egiteko. Ezan berda, ibilbide emankor hau, oinien ez hitzeiten, baina oineko Etxeberria alkatezala hasi ginela, eta liburu hau gaur aurkezten baldin badarez, azken hilabetetan egindako lanan ondorioa dela. Hau aprobetxo nahi baita ere, hemen Gipuzkoako Foru Aldundiko ordezkari bat dakeu, eta eskerrak eman baita ere, aurkeztu zuten da erakutsi zuten laguntzatik. Eta nire aldetik besteik ez, eneko zuri hitze luzatzi zut. Gabon danoi, eskerrik asko gonbidatzeatik, egile da, nila iregana naizela, baina alkate batek ezatizu nire etortzeko, ez zezatie, eta ganetik ez da gaia proposoik iraganatik itzeitea etortzi iraganeko pertsona baino. Baina nik uste, lehenengo hauzi izatie nahiko nuke, niretzat liburu honekin, nagorek esan duen bezala, 1998tik hasi, eta gaur egunea arte jasota daude giza eskubide urraketa guztiek eta oroimen historiko eta gertuko oraimen guztiek, eta uste dut arro sentitzeko motibu askola, uste Euskal Herriko udal herri bakarra gehala hori eginda dakeuna. Eta horrek asko zan nahi du, horrek lan asko dauke atzien, lan ona egin dan seinali da, eta uste dut eskerrik asko emateko askola baita ere gurekin hortan kolabora eben, udalakin, oin eta gero kolabora, eta leheno kolabora zen Arantzadi eta Javi konkretuki. Eta nik uste baita ere importante dela, hainbat arrazoiratik liburu hau aurkezti hemen, eta hemen ontaz hitzeiti, ez? Batetik uste, ez dakit nik nagore bezalako diskurso politikoki korrektu izango den, zen egile da, ja ez dakitela kargo politikoik, orduan pixket askiona esateko, pentsatzetena esateko, ez dut inor ordezkatzen ere buru baino. Eta, batetik esan nahi nuke, hori, liburu honetan agertzen din gauza asko, derriorra dela ezagutzie, gaur egunin gertatzen din, eta dauden zauri asko ulertzeko. Ez da posible gaur egunin gertatzena ulertzie, liburu hau irakurri gabe eta horko gertaerak ikusi gabe. Nik usteet, osoki ulertzeko gaur egunekue, atzea behitu behar dela. Eta justu, konkretuki, aro honta batez ere behitu inber dela eta irakurri behar dela. Nik usteet, horretik, liburu honek gurekin daukela zerikusile, hau ez da liburu bat apalien usteko, hor usteko apala baten, liburu honek jasotzen ditu, hemen esaten da bezala, gure bizile, gure bizitzek, bizitzeko ulertzeko biegirada kritikoa derorezko, baina gure bizile jasotzen da, marko bat, reflexioko marko bat, hausnarketa marko bat, bai personala eta bai gizarte bezala, ez? Eta gaina, liburu horrek jasotzen duna, konkretuki da, Francisco Frankon, frankismun, diktadura ingurukue. Eta uste dut, hontaz derrigor jakin behar dula azpeitiko gizartik gaur egun. Atzera begiratzi dago askotan edo ez, baina hontaz derrigor behitu berdela. Badalako, orduen ere ustetan, bereizteko, nor sufriuzun eta nor ketzen sufriu. Nor saken errue kulpa sufrimendu horrena. Nik uste hori bereizteko ordue badala. Behar dien galderak egiteko liburu hontan, liburu hau irakurri ez, da bereiztutko zenek intzeben diktadura baten alde, zuzenin edo zeharka, zenek intzeben diktadura baten alde, zuzenin edo zeharka, eta beste batzuk, malkuek botata, dena emanda,
diktadura horren aurrin erresistentzie eta erresistuzien. Nik uste hori bereizteko balio dugula liburuek. Eta bai, irabazle eta galtzaileatik hitz egiten nahi gea. Galtzaileatik hitz egiten nahi gea, eskubidiek galdu zituztenak, iraundiduek izentzienak, bizitza eskubidi galdu zebenak, tortura hauek izentzienak, denak galde zebenak, danak galdu zebenak. Eta bai, galdu zituzten, behaien kontra, legie, polizile eta epailik irabilita. Argi eta garbi agertzen da liburuen. Legie, polizile eta epailiek irazita. Eta gainea, txarrena da, saiasila iskutatzen. Saiasin iskutatzen. Eta honekin, horreatik, gaurku da importantia, ez dilolako inoiz utzi ber, iskutatzen. Iskutatzen egin zebena. 1945-etik 1975 arte egin zebena. Diktadura genozida hontan egin zebena ez deula utzi ber. Eta gainea, derriora delako, aitormen sakon bat itie. Aitormen sakon bat ez edo zeini, baizik da diktadura horri aurre egin zioten pertsonei. Izen abizenak zauzken pertsonei. Ez edo zeini, pertsona batzuk aurre egin ziotelako. Tetzin indiferente egon diktadura genozida honen aurren, zapalduek. Eta behaiek defenditze zituzten printzipiluk eta baloriek, hain justu die gaur egun behaiei esker dauzken balorik eta printzipiluk. Gaur inoiz baino gehiago indarrien gure gizartin daudenak. Ordun defenditzen zituztera. Norbaite pentsako, hau garai bateko kontu da, hau historia da, bendara 44 urte, urruti da, diskuraute da. Diskuraute da, guztiz diskuraute da. Emantzi duten lezilue argi eta garbile da, askatasunen alde burruken inber da. Askatasune ez da betiko, naiz gu gehiago nahi. Daun askatasun maila hori, naiz gu gehiago nahi, ez da garantizaute betiko. Behira, bestela, oin gertatzen nahi da. Nola daun fascismoa, ze arrokeikin daun. Ze arrokei, eta prekupa gaitezen. Prekupa gaitezen, Katalunia pasatzen nahi danakin, prekupa gaitezen. Prekupa gaitezen. Eta inoiz baino osenago exigiu dezagun askatasune. Eta inoiz baino osenago esan dezagun ez dira gure gainetik pasako. Horregatik, ez da inoiz guardia jetxi behar. Ez da inoiz. Arreta zehon behar dugu eta zelatan egon behar dugu. Eta nik usteet hortxe daola liburu hortan. Liburu hortan agertzen dena. Emakume eta gizon horiek eman ziguten lezilue. Nola egin aurrea egoera imposible baten diktadore bati. Eta lezio hori eman zigutenen, uste dut lezio hori gure herrien adenin pegaute itxasite gelduin berdala. Eta horretik gaur ez da egun bat amorruz jarduteko, amorru eta olako gauzekin, baizik eta justizia eskatzeko. Gaur da egun importantia, azpeitin ere justizia eskatzeko, ardurak eskatzeko eta respetue eskatzeko. Horretik nik uste gaur, liburu honekin justizia egiten degula. Erresistentzie egintze benai justizie aitortzie. Bai, Frantzien ite den bezala. Nazismun kontra burruken ite de benai egiten sakoben aitormen bera. Inungo komplejoi gabe. Diktadura nazi baten aurrin resistentzie egin zebenak. Lotzatu behaiek inberdie. Lotzau behaiek. Behaiekin kolabora zebenak, behaien agentik eta behaien jendie. Gu lotzau ezertako. Gure anai esan, bentaundin erori zan Xabier. Imanol Larzabal haundilek kantatzen zuen bezala. Eta gure anai eta arrai bat azitziten nahi da, inungo lotzai gabe. Itziarren semi eta itziar behataz. Frankismo diktadura baten kontra jardun zebenak. Eta lotzatzeko inungo motiboik ez dakeu. Horreatik, eta gaina horreatik da, gure bandera ere, askotan esaten da bandera guztiek, ikur guztiek berdinek dila, bandera guztiek ez die berdinek. Horreatik gure ikurrine da simbolo bat askatasune eta resistentina. Eta horreatik da diferentie. Eta horreatik garai hontan egintzelako. Garai hontan eraiki zelako resistentzia eta askatasunen nahi hau. Nahi du dituzte errexena da itxu eta isilik egotie eta erosota zanun gelditzie eta baino aurre egin berdi jo. Gure era, gure bidin. Gaur egile da, azarun hogei da,
oien hiltzan, Francisco Franco, oien, oindela 40 urte, oien hiltzan genozida hori, oien, eta dana guztiz lotutala zuen, baina guz saia berdeu, lotuta utzi zitun kate horiek puskatzen. Eta baita ere, azara ogile izen da, miserablik izango gineke, ez baineke akordako Josu eta Xantigatik. Gaur, behaiek ere erailtzituzten bi bilbotaragatik. Gaur, egun bada baita ere, seinalaue, bi pertsona erailtzituztela fetxa konkretu enten nahita. Azkenin, gure herrile horrelaxe egiten da, herrileko horrelaxe egiten, gure komunidade ezin da inoiz asturan oinarritu, ezin da isiltasun oinarritu. Aitorpenin, herrilen alde lan egiten danaen pertsonain aitorpenin. Eta gaskilena pasatzen aidan pertsonai laguntzen egiten die, identidadi eta komunidadi. Eta gure herrilere horrela egiten da, gaurko bezalako ekitaldilez. Hausnartuz, zer gertatu zen, nundi gatozen, eta noa jutin nahi du. Eta horreti da, gaurkue derrigorrezko ekintza bat, derrigorra da aitortzie, gure alde, gure askatasunen alde, borrokan intzeben guztiei aitortzie. Gaur daguna, gaur daukagun askatasune, gaur daukaguna, naiz gu gehiago nahi, gaur daukagunei behaiei zor ditugulako. Horretik, nire miresmen osue, eta mila esker denoi. Bueno, ja, udana haituta zer gutxik gehatzait izateko, eneko. Bueno, aurreko nintzen dugu, ez da, aipadeu ez, frankismun historien mina asko daola, eta mino jenatzen pertsona dazkeula. 1960 hamarkadan sekulako represio jaso zen, azpeitine bai, esan behar da bereziki ez, euskeri eta euskal kultura zaudela, jazarrita, eta horrek azpeiti bezalako herri euskaldun baten sekulako eragina izan zuen, da sekulako presio izan zuen. Horraitik enez, azpeitiar ugari zauden preso, atxilauta, torturaute. Eta, bueno, segidan ez, min hori oraindik ere, bizirik duten, hainbat herritarrei hitz eman nahiet, ez? Behin testigantzatan dauden sufrimendue asaltzeko, behaiek bizi izan zeben frankismue, behaiek di protagonista, eta ze hobeto ez da, bizi izan zebenak kontakizun hau asaltzik gure aurrien. Nik benetan eskertzi zuet gaur, zuen testigantza hau ez, hemen asaltzeko prestutasuna asaldu ez zutenei. Badakit, garai hartatzitze ditie, saile dala ez, eta horrendik eta sailo publikun hitze ditie. Baina guk gaurkuenez, zuen eizugu hitze ematie, zuek zeatelako, giza eskubidien urraketa horiek jasan dituzuenak, o sufriu dezutenak ez da. Orduan nik nire aldetiken, bihotzez eskertzi zuetez, gaur onutzetorri zana, eta zuen testigantzak izateko prestutasuna saldu. Beaz, etorri zaitezte honut, Jose Mari Iriondo, Loiola Herri Irratiko sortzaile, Maria Jesus Arregi, Andoni Albizuna Largune, eta Mertxe Urtuzaga, Angelo Otagi lehen guzue. Bueno, zaharren aberaz hasiko da. Bueno, ez da erreza, zera, holako diskursuak entzun da gero, zerbait kontatzen hastea, baina guk ere badegu zer kontatu. Eta hasteko, gaur goizean pentsatzen, nola laburtu nezakenik nire berrikitaldia. Pentsatzen egoen, 1975ko azaroaren 18an, Loiolan egindako grabazio bat, Benito Lertxundiri 5 kanta grabatu genizkion, eta gero, ohitura genuen bezala edo nuen bezala, geure etxera konbidatu nuen afaltzera, eta etxera etorri izan da, Franco gora eta Franco behera ibili ginen, eta Benitoren iritzia zen, bai ezpa, Franco hilda dagoela, ez dige esan nahi, baina Franco hilda zeok eta nik izaten, ez dige esaten da, ofizialki ez tekilda ongo, bakik, gallegori baldima dago barkatu bezait, bakik gallego txarrak nolakoa diran, beraz, ez tekilda ongo, bai ezpata ez, goizeko 3 arte, egon ginen, afalondoren, berriketan, eta nik Angeluko Carrefourren erositan dituen, gabonetarako erositan dituen, 3 txampain botilak antxe edan genituen, 3 artean,
Benito, nire emaztea eta nire artean, da, 3 arte, eta ez zuten esaten hiltzala, eta Televisión Espainola ipinita egon ginen, hiltzala hitzeko, eta ez genuen entzun, da azkenean esan hori, ni bilar behatzitan lanea joan berdit, behaz nahika nahitzak, eta ni ora joan nintzen. Da ez dakit Benitok noiz aldegin izango zuen guretik, baina etzan hil. Gero 20an azkenean, entzun genuen berri ona, zuetako, gazte jendeak ez, baina Pañoles, Franco ha muerto, esan zuena. Eta arekin gelditu ginen, baina ordura arte ez genuen jakin Franco hilda zegoenik. Dela. Guk Loiolan, eta hemen Loiolako beste jende asko dago, beste Carmelo Otaegi dago hemen, ikusi danez, Loiolan sufritzea tokatu zitzaigun. Eta jakina Loiolan irrati batean da geunden jendea txulo xamarra ginen, da kanpoko herriko jendeak ez zuen asko sinisten gugan behar bada, baina 1961 hasi zanetik, 65ean irratia itxi ziguten arte, sufritzea tokatu zaigun. Zentsura genuen eta txarrena autozentsura egitera behartzen gintuzten. Autozentsura egitera irratia itxiko ez baziguten. Eta 61etik 65era horrela segitu genuen, 64an etorri zen Europak hala agindu omen zuelako, irrati, espektroaren egituratze edo arautze berri bat egin behar omen zala, onda median, uin ertainean, ze uin ertainean jende asko ari ginen nunbait, eta interferentziak eta interferentziak zeuden, eta Europak eskatzen zuen arautzea. Eta arautze horretan guri etorri zaigun, gu bagenekien, Donostiako herriratea baino lehenago hasia ginen, baina gu ginala galtzaile. Eta aleginak eta bi egin genituen, Palentziako frekuentzia erosten, Joan Lekuon Urrutia, gure zuzendariak egin zituen aleginak frekuentzia hori Gipuzkoara ekartzen, eta ekarriko zuela ere sinistu genuen, baina gero Lorcari eman zioten da guri ukatu. Eta gu bagenituen denuntziak garai hartan, denuntziak baziran 3 behintzat nabarmenak bat. Radio Nazionalarekin ez genuela garaiz konektatzen ordubita erdietako eta gaueko 10etako diario hablado de Radio Nacional emateko. Beste denuntzia bazan, Jose Antonio Agirreren alde egunero errosarioa errezatzen hemen genuela, eta egia zan, Jose Antonio Agirreren alde, baina zan Jose Antonio Agirre Lustondo, azpeitiarra, eta ez lekue. Lekuek ez dut uste zerua irabazteko gure errosarioan beharri zuenik. Baina, hori ere horretaz ere salatu egintuzten. Eta gero beste bat, separatismo usain nabarmena genuela lanean ari ginenok eta irratia berak. Eta horiek izan ziren arrazoiak, azkenean 65ean itxi ziguten, Uztailaren 22an, eguerdiko 12etan itxi zan irratia, eta hor erabaki genuen, berriro lanean hasi behar genuela, inok ezagutzen ez zuen onda edo FM batean hasi behar genuela. Eta eginalak egin genituen, urtebete isilik egon ginen, eta urtebeteren ondoren, justu urtebeteren ondoren, hasi ginen berriro. Baina nora ezean, ez genekien FM nundik entzutezan, nola entzutezan, irrati argailurik rezeptori bazegoen inun, eta etxe ibili ginen, rezeptore horiek zabaltzen eta lan handia egiten. Urtebete pasatu genuen eta hasi ginen. Baina urtebete pasatuta gero ere hasi ginen lanean eta gero ere 1000 oztopo izan genuen tartean. 1000 oztopo. Bestea beste eman ziguten frekuentzian trampa txiki bat egin beharra izan genuen. Baina bazan nor Nafarrak ere ona badira, baina bai txarrak ere, eta Luis Ezkurra tekniko nafar bat, frankista hutsa, arekin gure zuzendariak, bai lehengo Joan Lekuon Urrutiak, eta bai gero Ignacio Arregik, borrokak gogorrak izan zituzten, frekuentzian kontuan. Eta azkenean, egin ziguten nahi zutena, esate bateko, ez zait asko gustatzen izenak ematea, baina esate bateko Radio Segurari gurekin zuzen interferentzia zuen frekuentzia bat eman zioten.
Beraz, Azpeitiarrez esan da, alukeriak egiten hasita, bai alukeriak egin ere. Bueno, baina hor segitu genuen. Hor berriz ere zentsura eta autozentsura izan ziren gure burruka, eguneroko burruka, eta batez ere zuzen jokatu dezagun, ez dezagun gehiegi arriskatu irratia itxigo digute, eta abar ibili ginen. Eta gogoan daukat, 1975ko abuztuan, eta abuztuan ez dakit zein egun zen, baina bazan Donostiako herri irratiarekin zeran trukean egiten genuen saio bat, Laura Sekuk, nire garaiko jendeak edo gogoratuko duzue behar bak, baina gazte asko ikusten dut hemen, da ez seguru asko. Baina irrati saio horretan, Laura Sekuk horretan, Txaro Arteak galderak egiten zituen, da galdera bat egin zuen, da irrati o telefono egin zuenak izan zion. Aizu, oye, hazme la pregunta otra vez, eta berriz galdetu zion. Eta isilik egon da erantzuna izan zen, amas de casa, mañana todos a la huelga. Nola zan, hagámonos partícipes en la huelga de mañana por txiki iotaegi. Bueno, hori horrela pasatu zen, baina egun horretan esate bateko, eta Espainiako irratiek ez zuten jakin seguru asko zergatik bestela hilko gintuzten eta egun horretan martxan jarri zuen Frankoren gobernuak sistema bukle famatua. Sistema bukle da ni hitz egiten ari naiz, baina nire hitza hemendik 10 segundora entzungo duzue. Hau da, retardo bat egin entzuten da. Eta egin behartzan, grabatu, zuzenean ari ginenean grabatzen, 10 segundora entzuten. Ba hori izan sistema bukle, 36. gerratean ezarritako lege bat. Eta lege horrek ni dakidala, oraindik ere, indarrean segitzen du. Nik ez dut sekula inon irakurri, lege hori deus ez duzanik. Eta Espainiako irrati guztiak jarri gintuzten, egun horretatik, 10 segundoko atzerapenarekin, hau da, zuzeneko emanaldietan, 10 segundoko atzerapenarekin emititzera obligatu gintuzten. Eta lege hori hortzegoen, inok ez genekien, baina lege hori hortzegoen. Eta hori izan zen beste momentu ikaragarri bat, ze hor gure zuzendaria bere kargutik enduna izan zuten, eta arrazoietatik bi baziran behintzat, bi arrazoi baziran oso kuriosoak, esaten zuenak, haber dado noticia de la huelga, sin previa censura. Hori izan arazoetako bat. Eta bigarren arrazoia zen, haber dado mikrofono a personas no profesionales. Hau da, telefonoz ari ziranak ere, profesionala behar zuten izan, gu baino hobeak ez ote ziran edo. Eta momentu hortan izan genuen berriro ere irratea izteko mehatxuak eta istiluak. Gero, laburtu nahi dut, bakit ligatzen naizela, eta laburtu nahi dut bukatzeko, eta Franko hiltzan gaur 44 urte, baina nik susmoa daukat Franko oraindik bizi dela. Susmoa daukat Franko oraindik bizi dela. Eta ez dago gaur eguneko egoera politikoari begiratu besterik. Franko bizi da, zoritxarrez. Bueno, 1977ko ekainaren 11an, izan genuen beste eraso bat, Franko hil eta laster, Franko bizi zan, klaro. 77ko ekainaren 11an izan genuen beste erasoa, hau da, Itxumendiko etxea, irrati etxea, eta antenak eta gainerakoak lehertu zizkiguten. Eta utzi gintuzten, garai hartan ni dakidala 18 langile ginen, eta utzi gintuzten kale gorrian. Hala ere, izan ziren irratiak, beren tramakuluak eskaini zizkigutenak, gure saioak egiten segi genezan. Izan ziren irratiak. Baina egun gutxiren buruan berriro martxan ginen. Hau da, Madriden bazegoen transmisore bat salgai, transmisore hori ikarri, noiz eta nola ordainduko genuen jakin gabe, transmisore hori ekarri, eta lanean hasi ginen. Eta gero, inaugurazioa egintzen berri inaugurazioa egintzen, da hain zuzen hemen daukat orduko triptiko bat, berri inaugurazioa egintzen. Eta kuriosoa da,
gutxi gora bera 7,5 milioi kostazan Itxumendiko etxea berritzea, antenak berritzea eta gainerakoak. Eta gure entzuleek duroka, 5 duroka, 10 duroka, 20 duroka, 7,8 milioi peseta eman zituzten. Eta kastu denak egin, eta hala ere dirua sobratu izaigun. Pentsatu gure zentsura nolakoa zen, Estatu bateko bertsolariak emateko, aldez aurretik gaiak informazioari turismora biali behar ziren. Eta Gipuzkoanan bialtzen genituen Donostira, informazioari turismora. Eta gaiak biali behar ziren euskeraz eta jakina gazteleraz itzulita. Eta gaiak askotan ala moduz itzultzen genituen. Gogoan daukat, 72an zeruko argiaren alde egintzan jaialdi hartan, emanien gai bat izan zen odolkiak ordainetan. Eta horren itzulpena nola egingo, eta nola egingo genduko hau, eta nik itzulpena jarri nuen, vieja tradición en el caserío vasco, que cuando se mata el cerdo se mandan presentes al vecino, ez dakiz zer. Eta hori jarrita bidali nuen, baina gero ustapide mututu zan eguna izan zan hain zuzen ura, horreati daukat buruan, beste ustapide hasi izan lanean, eta ustapide bota zuen, nola egingo ditugu odolkionak txerririk handiena Madriden daude eta hortik arekin ziren 4 bertsolariek eta gai jartzaileak noski denuntzia izan genuen. Baina gero, jakina, gidoia bialtzen genituen informazio turismora, Gipuzkoanan, urrengo honean etortzen zen radiable, no radiable zeilua ipinita, baina ordurako eman da zeuden. Beraz, probintzian egoteak ere bazuen bere bentajatxoa. Eta gero kantuak, eta hemen kantuak bagenuen zerrenda bat, cantantes no autorizados, eta cantantes autorizados. Eta cantantes no autorizados, zean kantaririk gehienak, euskeraz kantatzen zuten jenderik gehienak, eta autorizados ez nioke esango inori zein ziran kalte egingo nioketa. Beste Gernikako arbola jartzen genuelako denuntziak egiten hasi ziran, eta Nabukoko koro de esklabos debekatuta zeuen esate bateko, eta horrela ziran. Eta garai hartan, Gipuzkoan gobernadore, beste Valencia Remon jauna zen, eta gero Klaveria jauna informazio turismoko delegatu, eta horrelako jendea. Eta herrian bertan, hemen bertan, inguruan, Urolan bertan, bagenituen etxai gogorrak. Eta behin baino gehiagotan entzun genuen, guk gerra irabazi ginuan, entzun genuen behin baino gehiagotan. Eta guzti hori sufritu behar izan genuen, eta bar barkatu luzatzea. Arratzalde honde da nahi. Berko. Bueno, nik ere bizi izan nuen frankismoa, baina gaurkoan Andoni Albizuri nire senarra zenak bizitakoa ekarri nahi dut gogora. Hemen zaudeten askok ezagutuko zenuten ziurrazki Andoni. Antxieta elkartearen bidez Euskal Herriko aintzinako astarnak eta gure nortasunaren bila ibiltzen zen han eta hemen. 1964an Loiolan egindako bilera baten ostean atxilotu zuen Guardia Zibilak. Lehen aldiz. Bost egun inkomunikatuta pasatu zituen, eta ondoren kartzelara sartu zuten. Era guztietako tratutxarrak jaso zituen. 5 egun horietan fisikoak eta psikologikoak. Beti errepikatu izan ohi zuen oso gogorra izen zela hura, eta ez ziola bere etzairik handienari ere opa horrelakorik. Ondoren, manifestazio baten parte hartzeagatik
Jarritako multa bat ere, ez ordaintzeatiken, etzan ordaintzeko prest beine, eta kartzelara berriro eman zuten. Berak, inkomunikazio garaian gertatutakoa kontatu beharra zegoela uste zuen. Jendea jakin zezan zer gertatzen zen, eta gaurkoan hemen azaltzera horregatik animatu naiz egia ezalarazteko. Beste gabe, hoxat. Mila 1974ko azaroaren 18an atxilotu zuten Angel Otzagi nire lehengusua. Urtebete eskazera hilko zen Francisco Franco diktadorea, baina frankismoa bukatu baino 2 hilabete lehenago hil zuten tiroz, Burgosko pareta batean. Hilabete batzuk lehenago heriotza zigorrera kondenatu zuten. Ni neskakoskor banitzen, baina ondo gogoan dut ostiral batean Azpeitiko sargentoa etxera etorri zela. Gure aitari abisatu zioten Angel kapilan zegoela eta laster hilko zutela. Nire aitak esan zion Angelen amari, Mariari. Hurrengo egunetako bizipenak oso gogorrak izan ziren. Burgosera joan ziren Angelen ama eta nire gurasoak Angel ikustekotan. Bere amari bakarrik utzi zioten, agurtzen. Hurrengo goizaldean hil zuten 7 tiro emanez. Egu gogorrak izan ziren benetan, eta zer esanik ez azken gaura. Latza izan zen. Gauean heldu zen gorpua noarbera, poliziaren 5 autok eskoltatuta. Familiak bakarrik genuen gorpua agurtzeko permisoa, baina noarben jende asko zegoen Angel agurtzeko zain. Egun hartatik gaur arte, herritarren elkartasunak ez du izan mugarik. 54 urtez aurrera egin dugu, eta Angel gogoan, behar den lekua egia eta justizia aldarrikatuko ditugu. Bueno, eta eskerrik asko Enekori, Nagoreri eta zue hiruroi zuen testigantza gogor bezain interesgarri hauek hemen jendaurrean azaltzeagatik. Eta bueno, aipatu dugun bezala, frankismoko represioak izugarriak izan ziren, era askotakoak, eta horiek gure buruetan, gure kontakizunetan gelditu dira, baina horrez gain kulturako adierazpide desberdinetan ere jaso dituzte hainbatek frankismo garaiko era askotako kontuak. Eta batzuek liburuetan, beste batzuek kantuetan. Gaur hemen dugu gurekin Joseba Tapia musikaria, berak ere jaso dituelako frankismo garaiko bizipenak, eta hemen dago zuei eskaintzeko. Bueno, guk Koldo eta biok bilduma hau aurkitu, aurrena kantuak aurkitu genituen, da gero bilduma osatu genuen, ez ginen partzialak izan, galtzea tokatu zitzaion herri horren testigantza jaso genituen, eta holaxe disko bat grabatu genuen, harritu gintuen nola hain berandu arte, hau 2001 garrenean atera genuen, ordura arte nola izan zen material hau, ez dakit, izkutuan edo. Nola nahi, ederki kontatzen du altxamenduan, nik garai hortakoak kantatuko ditut, ederki kontatzen du Jose Mari Lopetegi bertsolari irundar republikanuak, aztu xamar daukaten bertsolari hau, eta honek kontatzen du, Irungo frentean semea hiltzioten Jose Mari honi, Ziudantia Egerrita.
Uztailaren 19 egun beltzta pozoitxua, ezagutzen zan bazatorrela ekaitzak inerasua. Beria laxe nabarmendu zan tximista gaiztoan zua, odol gorrituz goin beraz izan uholdero bidasua. Amaika amaren seme galdu da, aizeme gizagaixua. Atzera eginda galdu mazagon gure herri doatxua, beragatikan burua gora eman genduen pausua. Egazki zarra bomba goitikan, nonaitik ainonazua, ekaitzak azkabarra bezala, bazatorren balazua. Amaika ama gaur esaten du, hauseme gisa gaixua. Ez izan arren guk Espainian bizitza erosua, askatasuna maite degunak gerez izan odoltsua. Aberatxaren merilloz dator hemengo naste osua, oinpean beti irukinaiak langile do behartxua. Amaika amaga garrez dio, aizeme gizagaixua. Gudako eginak di aurrun itxuratxuak gertu tinguet Gurdi burnizko gudako eginak di aurrun itxuratxua, aurreratzen zan nola sartzen dan arditartean otxua. Pinpita pampa garbitzen zuan gure inguru osua, zerekin gogorre giniguk ez, naiz izan biloz jasua. Amaika amari gogotzen zaio, aizeme gizagaixua. Iretsi nahirik nola enarak, iretsitzen duen eltsua, 45 egun honela, ura bizitza pisua. Irungo herri zoragarria, leiale eta mamitsua, behartxuaren laguntzailea, zuzena eta zintzua. Amaika amari aztuko etzaio, aizeme gizagaixua. Falangistakin reketetarrak zer gizarte indartsua, beren laguntza zeukatelako militar gaizto faltsua. Alkarren gana bildu dirade bekaizkorta zitaltsua, aurrera guazen alkarturikan anai prestu bulartsua. Ama Euskadik lagunduko du aurrera seme gaixua, ama Euskadik lagunduko du aurrera seme gaixua. Bueno, garaiko ohitura izango zan dana gizonezkoen gerra baliz bezala pintatzen da, baina emakumek ere ederki ez bakarrik etxeetan baita frentean ere, aipatzez pazen, baina handi kanpo ere nola ez. Adibidez, Salvatore Michelena poeta handiaren kantu bat kantatuko dut, 1940an idatzia, eta Maritxo izena du. Irten adileiora Maritxolen bailen, irten adileiora Maritxolen bailen, gudaria gudara, gudaria gudara, bertan baigoazten, bertan baigoazten.
Laren gudari laren abertzale lerden, mendira biatzeko gertu ona hemen. Espainiko ikurriña bizkargiren gailen, etxaia jarria handi behar dinaguken. Irten adi lehiora maritxolen bailen, irten adi lehiora maritxolen bailen, gudaria gudara, gudaria gudara, bertan baigoazten, bertan baigoazten. Giputz oldartxua ginez badegu kentzen, Jose Mari bizirik ezten ikusiren, jantzi ezan jaieko soineko ederren, ta irten adi lehiora, maritxolen bailen. Espainik urriñak ingurearen orpoz, Espainik urriñak ingurearen orpoz, lauren gudariaiek, garaile badatoz, garaile badatoz. Lareunak bai maritxo galdetzean du poz, lareunak bai enetxo, lareunak handatoz, biziak aurren hilak dakazkite gogoz, Jose Marita bai bost, Jose Marita bai bost, maritxo non den poz. Zoaz eleizara eta maritxo toigogoz, zoaz eleizara eta maritxo toigogoz, garaitu duten arren, anitz gorputz datoz, anitz gorputz datoz. Azken bat kantatuko dut, oso tristiak zian aurrekuak, baino azkeneko honek umorea ekartzen du. Kapazidade hori egoera gogorrenean dagoenean ere nola kapazidade hori baduten batzuek umorea egiteko eta horretxen, indar horretxek behar bada launduko digu beste hori ere aurrea egiten. Beraz, Pepe Bolumbururen kantua kantatuko, honekin bukatuko dut beraz. Mila esker. Beti esate zaio koldarra etxaiari, kasu hontan gure gudariak ez dira oso balientiak. Orantxe kontatuko dizuet gure gerrako historiak, egin genduan bizi modu bat guztiz ikaragarria. Denbora dana pasatu dugu, hegazkinen iesian, purga beharrik ez dugu izan gerra denbora guztia. Gure gatigan ez dute esango baliantia geranik, zaratatxo bat entzun orduko hasitzen ginen iesik. Gugeran baino azkarragorik, oraindik ez dut ikusi, kiputxaneko periko berriz denon artian nagusi. Eibarraldetik irten genduan antxintxiketan deustura, deustutu berriz ez dut alarri joan ginen kabezonera. Kabezondikan borinesera, borinestikan nabara, nabaltika berriz kandasera eta sartu ginduzten barrura. Izugarrizko bizi modua jarri digute oraintxe, ondo neurtuta daukagura ogirikan ez sobrante. Eskabetxeko sardinalatak, txorixo eta txokolate, barrido ere kalabazia, ziko jaku bastante. Eskabetxeko sardinalatak, txorixo eta txokolate, barrido ere kalabazia, ziko jaku bastante.
Kantuek badute iraganera salto egiteko magia hori, eta horixe demostratu diguzu Joseba hiru abesti hauen bidez. Eta bueno, bukatzeko iritsi zaigu liburuaren inguruko xehetasunak jakiteko ordua, asko hitz egin dugu, baina bueno, hemen dugu gaurkoan Javi Buzes historialaria, berak idatzi du gaur aurkezten ari garen liburua, eta baita aurreko beste hirurak ere, eta beraz, bera baino hobeto nork azalduko dizkigu liburuko kontuak. Aurrera, Javi. Bueno, arratsalde on guztiei, eskerrik asko etortzagati, ezagutzen geha ja, denbora asko daramagu hemen lan egiten. Lehenik eta behin udalari eskerrak eman nahi dizkiot, bai gaur egungo korporazioei, bai aurrekoei, beraien konfiantzagatik. Bai aurreko eta bai gaurko korporazioarekin oso gustora lan egin dugu beti, ez diogu inoiz arazorik jarri, beti lan egin dugu askatasun osoarekin eta hori baita ere eskertzen dugu. Bigarrenik, ikerketa hau posible egin duen Arantzadiko taldeari eskerrak eman nahi dizkiot, batez ere Carlos Almozari, bere lanagabe liburu hau zen posible izango, batzuetan eta lan honetan komunikabidetan pertsona bakar bat agertzen da, baina lan honen azpian jende gehiago dago, eta nik uste bere rekonozimendua beharra da. Baita ere Eneko Etxeberriari, berak memoria historikoa berreskuratzen eta bizikidetza lantzen inor baino gehiago sinistu du, eta nik uste dut hau azpimarratu behar deula. Eta baita ere Gipuzkoa Foru Aldundiari, Aldundiak urte asko darama laguntzen oroimen historiai berreskuratzeko, eta bere laguntzari esker herri askotan memoria berreskuratzea posible izan da eta posiblea da. Eta azkenik zuei, Azpeitiarrei, zuen testigantza, argazkia eta dokumentazio gabe ez zen posible izango, zuek ikerketa guztietan izan zarete protagonista eta gaur ere protagonista nagusia zarete ekitaldi eta liburu honetan. Mila esker. Bestaldek, zuek, Azpeitiarrak, nik uste eta harro sentitu behar duzuela zuen gertuko instituzioekin, zuen udalarekin, aurreko ikerketekin eta amaiera gisa liburu honekin, esan dute ja Euskal Herriko mailan eta seguru estatu osoan, Azpeiti da lehenengo herria jakinarazi duela zenbat pertsona, zenbat azpeitiarrak, giza eskubideen urraketak jasan zituzte eta jasatzen dituzte gerratik gaur egun arte, periodo osoa. Beraz, Azpeitiak bere memoria historikoa eta bere gertuko memoria osatu du, gertatutakoa ezagutzen du eta jakinarazi du, hau da, errepresioari, injustiziari izena-bizena jarri aldio, eta nire uste dut etorkizunerako begira pausu handi bat dala. Berriro diot, herri askotan ikerketa asko martxan daude, bai gerrari buruz, Euskal Gatazkari buruz, baina inongo lekua osatu dute periodo historiko guzti hauek, gerratik gaur egun arte. Eta zergatik izan da posible? Azpeitiko udalarentzat egia, justizia eta reparazioa printzipioak konpromiso utziezinetan bihurtu direlako. Libururen dagokionez, gaur aurkezten duen liburua 2 urteko lanaren emaitza da, ikerketa hau ez da erreza izan, batez ere 2 arazoengatik. Alde batetik ikertzeko jakiteko zer gertatu zen 1945 eta 1949 urte artean dokumentazio gutxi dago, eskasa da, eta bestalde batetik 60 hamarkadatik aurrera oraindik gaur egun traba asko eta aurkitzen ditu dokumentazio historikoa konsultatzeko hainbat artxibotan, bai militarrak, bai poliziarrak, estatalak besteak beste. Dena den nire uste, geneukan helburua nagusia bete dugu, hau da jakinarazi dugu zer gertatu zen, egia, justizia eta reparazio printzipioak kontuan hartuta guk ikerlariok bezala egia gertatutakoa, liburu honen bitarte, jakinarazi dugu. Hau esan da, liburua 2 atal nagusitan banatzen da, aurrenekoa, 1945 eta 1949 urten artean gertatutakoa kontatzen da, urte horietan diktadura bakea ekartzeaz arro zebilen, hau da, bakea hitza errepikatzen zen edozein komunikabidetan, edozein momentutan, Gipuzkoako eta Azpeitiko autoridadeak baita ere bake hitza erabiltzen zuten, erakusteko zela itasuna, zegoen anaien arteko gerra ondoen, esan zuen bezala. Hau zen, haien errelato nagusia, bakea, baina bake hori dakizuenez hildakoren bakea zen. Oposizioa exilion erorperatuta zegoen, eta gure herrietan hilketa kartzela edo exilioren ondoren, autoridade frankistek
koakzion bitartez Ideario Nazional Katoliko garatu zuten. Bai arlo publikotan, bai arlo pribatuan, eskoletan, lantokietan, etxeetan edo bisexuen artean harremanetan. Beraz, fasismoare aurre egin zioten eta hartatik bizirik irten zirenen, beraien estigmatizazio sozialean oinarritu zen errepresio frankista garai hartan. Gainera, murriztu beharrean, pobreen zerrenda edo gero eta gehiago luzatu zen urte hauetan. Eta hala ere, Azpeitiko udal korporazioek beharrezkoak ez ziren hainbat gastu izan zituzten. Adibidez, besteak beste, Guardia Zibileko kuartela, eraikina udalerena zen, beraz gasto guztiak, erreparazio guztiak, konponketa guztiak udalak ordaintzen zituen. Edota gazten adoktrinamendu politikorako sortutako falangeko gaztedin frenteari egin beharreko ordainketa. Urtero, zintzo, udalak ordaintzen zuen beraien faktura, beraien gastuak. Baita ere, adibidez, Donostiko Urgul mendieko Jesus bihotza erakitzeko udalak ere bere aportazio ekonomika egin zuen. Edo nola ez, Loiolako santutegiari buruzko ekitaldi edo zein autoridadea bisita. Santutegia, Espainiako diktaduraren erromesaldi eta gorespen gaunea bihurtu zen urte hauetan. Eta egoera ekonomika larria izan arren, udalak bere errekurso ekonomikoa gastatu zituen asuntu guzti hauetan. Bigarren atalari dagokionez, 60 hamarkadatik aurrera gauzak hasi ziren aldatzen. Belauni berri batek, gerra bizi izan ez zuena, erresistentzia antifrankista oposizioa berpiztu zuen. Azpeitia frankismoaren aurkako epizentroetako bat bihurtu zen Baiaran. Baina baita ere euskal kultura, euskara eta askatasun berreskuratzeko azpeitiarrak lehenengo lerroan egon ziren. Eta jarrera hauen aurka errepresioarekin erantzun zuen diktadurak. Gutxienez, 20 pertsona topeko tribunalek prozesatu zituzten, 3 pertsona desterratu zituzten, 22 tortura jasan zituzten, eta pertsona bat Angelotagi fusilatu zuten. Dena den badakigu liburu honetan, errekuento honetan, ez daudete denak. Eta horregatik aldez aurretik barkamen askatu nahi dizuegu. Sarritan, frankismoak ez zuen arrastorik usten, edo arrastoak izkutatuak mantentzen dute, edo norbaitek desagertarazi egin zuten. Eta bukatzeko erreflexio txiki bat egin nahi dut, ikerlarientzat garai zailak datozela dirudi, liburuen prentsako artikuletan edo dokumentalak edo filmean bitartez batzuek frankismoa zuritu nahi dute, gainera kasu askotan Euskal Gatazkaren aitzakerekin. Honen aurka, Arantzadi bezala, bakarrik esan aldut gure konpromisoa dela jarraitzea ikertzen, elkarrizketak egiten, memoria berreskuratzen eta bar, eta gure zuen eskubidea dalako. Oztopo guztien gainetik jarraituko dugu, gizartearen eskubide bat da jakitea zer gertatu zen, beldurrik gabe, informazio ezkutatu gabe, eta informazio guzti honekin bakoitza bere ondorioak atera behar ditu. Gizarte libre baten inorez digu esan behar ze pentsatu behar dugun edo zer sentitu. Historialarok ere ez, baina bai gure lanbidearen bidez eskaini dizkizuegu datuak, izena bizenarekin, zeinez izan ziren diktaduraren errepresaliatutakoak. Gauza hauek, nire uste apalean, oso importantea dira zuek bakarrik hausnartzeko, ondorioak ateratzeko eta etorkizun demokratikoago eraikitzeko. Hau dana, gaur aurkezten dugun liburuan kontuan hartu dugu. Mila esker. Eskerrik asko, Javi. Eta, bukatzeko udalak jada egin du memoria ariketa Arantzadirekin elkarlanean, eta, memoria ariketa eginda dagoenez, orain memoria hori zabaltzea tokatzen da, horratzean dituzue liburuak doan jasotzeko, badakit batzuk jada hartu dituzuela, baina, hartu ez dituzuenok, doan eskura ditzakezue gaur aurkeztu ditugun liburu hau. Eta, amaitzeko, jada eginda dago 1926ko gerra garaite gaur egunera arteko ikerketa guztiak eginda dituzte Arantzadik eta udalak, eta berez esan daiteke egia, justizia eta erreparazioa lortzeko bide honetan oinarriak jada jarrita daudela. Horrek ez du esan nahi ordea dena eginda dagoenik, eta, udalak eta Arantzadik konpromisoa agertu dute elkarlanean jarraitzeko, eta espero dut berandu baino lehen hementxe elkartuko garela beste proiekturen batekin. Eskerrik asko guztioi eta beste bat arte.